Jendea aurrera eta atzera ibili da autobus geltokietan. Aste Santuko opor egunak ondo aprobetxatu nahi dituzte eta gaur atera dira gehienak. Sevillara eta 10 egun. Sanladira, Frantzira, bertan Aste Santua pasatzera eskiatzen. Nos vamos a Italia para 5 días. A hacer el Camino Santiago. Alsa konpainiak esaterako autobus gehiago jarri ditu egun hauetarako eta hauetaz aparte bidaia agentziek antolatzen dituzten autobusak daude. Gehien eskatu direnak Benidorm eta Madril direla esan digute eta baita Europaldera zirkuituak egitera joaten direnak ere. Un circuito de 5 días Bruselas, por Bélgica. Tren geltokian ere mugimendu handia. Renfek 5.600 plaza gehiago eskaini ditu Euskal Autonomia Erkidegoan Aste Santurako, batez ere Bartzelona eta Madrilera joateko. Asko dira baita hemendik Zaragozara autobusez eta ondoren AVE hartuta Andaluzia aldera joango direnak ere. Loiuko aireportuan nabaria da baita ere opor usaina. Gaurtik eta astelehenera arte 608 hegaldi daude programatuta eta 85.000 bidaiari baino gehiago pasako dira hemendik. Ez dira datu txarrak, baina aurreko urtearekin alderatuta 120 murriztu da trafikoa aireportu honetan. Bihar izango da egun potoloa, 110 hegaldi eta 16.000 bidaiarirekin, baina gaurkoan ere maleten joan etorria etengabea izan da terminalean. Benidorrera goaz. 6 egun pasatzera. Gaineran eguraldion egingo duenez, umeekin egon, ondartzara eta paseoak ematera. Londresera goaz, 5 egun da, astelehen arte. Printzipio zehandikan egun batzu pasata gero kontzertu batzuk ikustea. Gehienak ohiko oporlekuetara, Aste Santu honetan hegaldi bereziak antolatu dira Berlin, Praga eta Budapestera besteak beste. Eta bestalde, gaurtik aurrera, Loiu eta Erroma astean birritan zuzenean lotuko duen ruta berria inauguratu dute. Ez da gainera Aste Santu honetan estreinatuko den bakarra. Igandean bertan, Lisboara zuzenean doan aurreneko hegazkina irtengo da Loiutik.